eta gainera gure aurkikuntzen berri ematea zuei, eta zuekin partekatzea. Zer nolako potentziala duen adimen artifizialak zerbitzu sozialetan, esan den bezala. Nire izena Konstantina da. Eta ni nago European Associations for Policy Providers for People with Disabilities elkarteko zuzendarietako bat. Naiz nik aurkezpen txiki bat prestatu dut zuekin partekatzeko, azalpen honetan euskarri gisa erabiltzeko. Eta horren arabera eduki batzuk azalduko dizkizuet. Badaude elementu batzuk nik azaldu nahi dizkizuedanak garrantzitsuak iruditzen zaizkit. Eta gaian sakondutzen hasi aurretik nahiko nuke aipatzea zer den EASPD gu gara, ahots nagusia, ezintasuna duten pertsonen zerbitzuen ahots nagusia Europa osoan 20.000 zerbitzutik gora ordezkatzen ditugu, 50 herrialdetik gora ordezkatzen ditugu, eta oso modu argian lan egiten dugu. Bultzatzen ditugu laguntzarako sisteman garapena, kalitate altuko sistemak, sistema eraginkorra bultzatzen ditugu. Hartara, pertsonen eskubideak bultzatu ahal izateko, ezintasuna duten pertsonen eskubideak bermatzeko. Hartara, parte hartu ahal izan dezaten, adibidez gizartean, hezkuntzan, komunitatean, gure lana zentratzen da eremu gakoetan. Eremu horiek oinarrizkoak dira kalitatezko laguntza bat eskaintzeko elkartetik eta gure kideen lanaren bitartez lan egiten dugu bultzatzeko zerbitzuen eraldaketa. Hartara zerbitzu hobea jaso ditzaten ezintasuna duten pertsonek eta pertsona horiek erdigunean jarriz, pertsona horien eskubidea kontuan hartuz eta pertsona horien parte hartzea zein beharrezkoa den kontuan hartuta beti. Esaten dudan bezala, hainbat eremutan lan egiten dugu, oso eremu garrantzitsuak dira, oinarrizkoak, adibidez, hitz egingo dugu, adimen artifizialari buruz, baina guk lantzen ditugu teknologia batzuk, teknologia horiek dira pertsonei bideratuak. Batez ere interesatzen zaigu analizatzea nola eskaini dezakegun teknologia hori ezintasuna duten pertsonentzat. Eta hori egin nahi dugu gainera modu jakin batean haien behar pertsonalak ongi asebetetzeko, hartara pertsona horiei laguntzeko beren egunerokotasunean. Eta halaber, bizitza independenteak bultzatu nahi ditugun, erabaki hartzeko prozesuetan lagundu nahi ditugu, beren trebakuntzan, enplegu aukeretan, baina zerbitzu sozialetan bere lan egiten dugu. Besteak beste, aztertzen dugu, analizatzen dugu, eztabaidatzen dugu, zer nolako bilakaera duen pertsonan lanak. Zer nolako eginkizunak gauzatu behar ditugun, baina ohartzen gara politikek ere badutela inpaktu bat, eta ez dugu bistatik galtzen horiek badutela eragin handi bat pertsonek beren eskubideak izan ditzaten, eta parte hartu ahal izan dezaten. Bereziki, zer lantzen dugu, zertan zentratzen gara egun. Interesatzen zaigu politiken promozioa eta garapena. Adibidez, gure ekarpenen artean, zer saiatzen gara egiten? Bai ezartzen diren politikak, bai Europan, bai maila nazionalean, bai eskualde mailan, Europan esartzen diren politika horiek hobetu nahi ditugu. Eta halaber, bultzatzen ditugu jardunbide egokiak eta eredu egokia bultzatzen ditugu. Gainera, ikerketa bultzatzeko ere lan egiten dugu. Kalitatezko laguntza bat eskaini ahal izateko eta mapeo bat egiten izateko jakiteko zer nolako aukerak dauden. Eta modu horretan komunitate horretako kideak, 20.000 zerbitzutik gorako komunitate horretan, erabiltzaileek eta langileek zerbitzu informazio horretara sarbidea izan dezakete, hartara guk ezagutza truke handi bat egin ahal izan dezagun. Eta aipatuko dizuet testuinguru honetan zergatik ari garen lanean adimen artifizialaz ari gara, eta gaur egun ezin dugu ukatu adimen artifiziala ate joka dugu hainbat sektoretan. Eta gure kasuan adibidez, gure elkarteak egoitza du Bruselan, sarean lan egiten dugu, eta ikusi dugu helburu estrategikoetako bat dela Europar Batasunean ere. Hau,
Eta Europar Batasunaren kasuan, esan dezakegu, gai hau lantzen ari dela oso modu ambiziotsuan. Europak bihurtu nahi du adimen artifizialeko kontinente eta oso helburu estrategikoa da hau. Nik uste dut hemen garrantzitsua dela nola pertsibitzen dugun adimen artifiziala. Batetik, tresna horrek izugarrizko inpaktu soziala du, hori analizatu behar dugu, eta ezintasuna duten pertsonengan badu inpaktu bat, baina gainerako pertsona guztiengan ere bai. Adibidez, buru osasuneko arazoa dituzten pertsonentzat, eta beste hainbatentzat ere bai. Eta gainera, detektatu dugu adimen artifiziala izan daitekela inbertsio estrategiko bat, eta izugarrizko potentziala izan dezakela zerbitzu sozialen baitan. Eta lagundu dezaketela lehiakortasuna hobetzen kontestu horretan. Europar Batasunak baditu lehentasun batzuk, eta lehiakortasuna hor funtsezkoa da. Europa izan dadila lurralde lehiakor bat. Hori funtsezkoa da. Eta zerbitzu sozialen kasuan, batez ere, gu zentratzen gara, saiatzen gara ikusten zein inpaktu duten adimen artifizialek pertsona horiengan, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonengan, zer nolako inpaktua izan dezaketen, bizitza autonomoa ote dezaketen, bizitza independentia egin dezaketen, eta nola lagundu dezakegun milioika pertsonen bizikalitatea hobetzen. Baina aldi berean, konturatu behar dugu, zerbitzu sozialak badira motor bat ekonomiaren barruan ere. Oso sektore garrantzitsua da. Eta da enplegatzaile handienetako bat Europar Batasunaren baitan. Ez du bakarrik asistentzia eskaintzen ezintasuna duten pertsonentzat, baizik eta enplegua, trebakuntza, berrikuntza eskaintzen duen sektorea da, azken batean. Eta hor, zertaz ari gara? Ari gara gainera aipatzen sektore hau eta sektore horretan finantzaketa gutxi egonda, behar zuena baino finantzaketa gutxiago egonda. Eta gainera digitalizazioaren murriztua izan da. Eta sektore hori estrategikoa da. Kasu honetan berrikuntzarako ere bai. Eta adimen artifizialak hor ekarri dezake berrikuntza. Kasu askotan, ikusten ditugu zerbitzu sozialetan zailtasunak daudela egunerokotasunean gauzak aurrera ateratzeko, eta beraz berrikuntza ari garenean pertsibitzen dena lehen momentu honetan da hori zailtasuna. Benetan berrikuntza hori egiteko zailtasuna eta oztopoak. Elkarrizketak izan ditugu gure kideekin, gure ikerketetan oinarrituta, eta ikusi dugu adimen artifizialak lagundu dezakela aukerak sortzen. Guk horri deitzen diogu etorbide berriak. Horrelako zerbait sortu dezakete. Asistentziaren kalitatea hobetu dezake, koordinazioa elkarteen artean, erakunden artean ere hobetu egin dezake, eta azken batean zerbitzuen irisgarritasuna hobetu dezake, kalitatea hobetu dezake, eta esan duen bezala hori, irisgarritasuna, zerbitzuetara iritsi alizatea, zerbitzu jaso alizatea. Gizarte zerbitzuei buruz ari gara, eta beraz, ulertzen dugu bereziki garrantzitsua izan daitekeela, ez bakarrik ezintasuna duten pertsonentzat, baizik eta bestelako beharrak dituzten pertsonentzat ere bai, gure helburua. Ari garenean potentzialtasun horretaz, adimen artifizialak izan dezaken potentzialtasuna gizarte zerbitzuetan, bada, aztertzea nola areagotu dezakegun autonomia parte hartzea. Hau da, erabiltzaileen parte hartzea autonomia gizarte zerbitzuetan dauden pertsona horiena, nola zaindu beren bizitza. Iruditzen zaigu hau garrantzitsua dela. Guk badakigu zer nolako kezkak dauden, zer nolako kezkak sortzen diren diskriminazio arriskuak, alborapen arriskuak, adimen artifiziala erabiltzen hasten garenean, gertatu daitezkenak, eta horregatik iruditzen zaigu garrantzitsua dela benetan zentratzea ikusteko zein diren onura posibleak, balizko onurak adimen artifizialak ekarri ahal izan ditzakenak gu zerbitzu sozialetan ari garenean lanean. Lagungarri izan daiteke, baldin eta zuzen erabiltzen baldin badugu, ongi antolatuta erabiltzen baldin badugu. Eta iruditzen zaigu nabarmendu behar dugula. Ari gara tresna bat ez daz. Tresna horrek lagundu dezake, baina ez du ordezkatu behar giza kontaktua. Kontaktu humanoa gizarte zerbitzuetan. Iruditzen zaigu tresna horrek lagundu behar diola erabiltzaileari eta profesionalari ere bai. Eta arrazoi horrengatik, beti aipatu ohi dugu
gure ikuspegia zein izan behar den. Ikusi behar dugu beti pertsona involukratu egon behar dela prozesu osoan. Adimen artifiziala ezin da erabili etengabeko ikuskapenik gabe, pertsonak etengabe eduki behar du aukera ikuskapen hori egiteko. Eta hori beharrezkoa da zerbitzu sozialetan ezintasuna duten pertsonekin ari garenean. Hor funtsezko zerbait da hori, eta hori aplikatu dugu etengabe edozein aurrerapen teknologiko ezarri dugun aldi oro. Horregatik puntu hori funtsezkoa da. Jakin behar dugu, konturatu behar dugu, gure asmoa dela, hain zuzen ere, adimen artifizial bat garatzea, kalitatezko zerbitzuak ematen lagunduko diguna, eta kriterio etikoak izango dituena. Eta halaxe da, erabiltzen ari da gaur egun adimen artifiziala dagoeneko asistentzia sozialean, zerbitzu sozialetan. Eta ikusten dugu erabiltzen dela adibidez pertsonen independentzia, erabiltzaileen independentzia bultzatzeko, beren egunerokotasuneko errutinetan laguntzeko, eta implementatu diren sistemak gehienak batez ere dira tresna jakinak, tresna zehatzak. Tresna horiek lan egiten dute tekstutik ahotserako, ahotsetik testurako aplikazioekin, komunikazioa betzeko, baina beste teknologia batzuk ere existitzen dira. Adimen artifiziala erabiltzen dutenak. Adimendun dispositiboen bitartez, adibidez, kontrolatu dezakegu argia, kontrolatu ditzakegu beste gailu batzuk, etxean ditugunak, edo ahotsezko oharra jarri ditzakegu, gogorarazpenak, hobekuntza txikiak dira, sartu ditzakegunak eta egunerokotasunean dagoeneko batzuk sartu ditugunak. Eta hori da erabilerarik orokorrenari dagokionez, baina zerbitzu sozialei buruz gari garenean zehazki, ikusten duguna da adimen artifizialak lagundu dezakeela zama burokratikoa arintzen bereziki. Lagungarri izan daiteke, harreman horretaz, interakzio horretaz arduratzen diren pertsonentzako bereziki. Eta konturatzen gara profesionalek izugarrizko lana dutela, bulego lana, hau da, txostenak idatzi behar dituzte, izugarrizko lana dute, dokumentuekin bulego lana dute, izugarrizko ordu pila sartu behar dituzte. Ni neu ere, lanpostu aldatu baino lehen, nik hori bizitu izan nuen, ezagutzen dut zein lan zama dakarren horrek, eta zentzu honetan, adimen artifiziala izan daiteke oso tresna erabilgarria datuak ongi kudeatzeko, edo adibidez lagungarri izan daiteke ordutegiak egiteko, antolakuntza kontuak egiteko, eta gaur egun dagoeneko probatzen ari dira, hainbat tresna, lagungarri izan daitezkenak plan pertsonalizatua garatzeko ezintasuna duten pertsonentzat. Adibidez, oharrak hartu ahal izateko, txostenak errazago egiteko, eta noski horrek asko laguntzen du. Profesionalari laguntzen dio, lehen lerroan dagoen persona profesional horri laguntzen dio. Hor, irudietan daukazue zein diren lehen lau lehentasunak, guk detektatu ditugunak, eta horregatik iruditzen zaigu, hauengatik iruditzen zaigu interesgarri izan daitekela adimen artifiziala erabiltzea gizarte zerbitzuen sektoreari babesa laguntza eskaintzeko. Hasteko, ikusten dugu gaitasuna ematen digula, adimen artifizialak, laguntza personalizatua planteatzeko, beharrei ondo erantzuteko modu personalizatu batean, erabiltzaile guztien beharra kontuan hartuta. Eta, dagoeneko probak egiten ari dira, hau da, zaintza personalizaturako planak, eta ikusten dugu honek lagundu egiten duela, esan dudan bezala ez bakarrik laguntza eskaintzen duen pertsonari, baizik eta laguntza jasotzen duen pertsonari laguntzen dio. Kasu honetan, adimen artifiziala lagungarri izan daiteke txostenen analisia egiteko, informazioa analizatzeko, plan individualizatuak egiteko erabiltzen den informazio hori biltzeko. Eta iruditzen zaigu garrantzitsua dela, bestalde, efizientzia ere hobetzea. Eta hor badaude asistenteak, chatbot modukoak, eta lagungarri izan daitezke egunerokotasuneko atazen
arintasuna hobetzeko, lehen lerroan dauden profesional horriek egunerokotasunean dituzten egin beharrak laguntzeko, zama administrazioa murrizteko, besteak beste. Eta gure ustez hau oso garrantzitsua da, une honetan, kasu askotan, langileak falta dira sektorean. Hori guk garbigu dugu. Lanzama handia dago eta sektoreak ez du erakargarritasunik jende askorentzat eta ez du gaitasunik jende asko erakartzeko lanerako. Langileak erakartzeko. Honek zaildu egiten du tresnak erabilia izatea berrikuntzarako eta iruditzen zaigu teknologiak erabiltzea besteak beste adimen artifizialak lagungarri izan daitekela pertsona gazteak erakartzeko. Izan ere, gure langileen profilean zahartze prozesu bat ikusi dugu. Beraz, iruditzen zaigu hau lagungarri izan daitekela sektorea erakargarri izan dadin pertsona gazte langileak erakartzeko sektore honetara. Eta badaude asistentziarako tresnak, dagoeneko erabili direnak, pertsona ezintasuna duten pertsonei beren egunerokotasunean laguntzeko, baina iruditzen zait garrantzitsuena dela, kontuan hartzea horrelako tresnak erabiltzen direnean, zerbitzuetan integratzen ditugunean teknologia hauek, kontuan izan behar dutela pertsona. Erreminta hauek, tresna hauek inklusiboak izan behar dute. Pertsona horien irisgarritasuna hobetu behar dute. Pertsona horiek komunitatean erabat parte hartu dezaten lagundu behar dute. Hori da Nazio Batuen Giza Eskubideen Konbentzioko ataletako bat. Eta ekonomia sozialaren parte dira zerbitzu sozialak eta ekonomia sozialeko aktore batzuk aitzindari izan dira gainera berrikuntzaren alorrean. Hor badira finantzak eta tresnak, arau esparru egokiak, benetan zuzen erabili daiteke adimen artifiziala hartara hobekuntzak eskaintzeko zerbitzuetan. Zerbitzu horiek pertsona, komunitatean zentratuta egon daitezen eta giza eskubideak errespetatu ditzaten beti. Eta adimen artifizialari buruz ari garenean, beti aipatu behar ditugu erronkak. Adimena hori ezartzerakoa sortu daitezkenak gizarte zerbitzuen alorrean. Eta hor, etika oso gauza garrantzitsua da, baina gauza zehatzago batetik hasi nahiko nuke. Adibidez, finantzaketarako sarbidea. Hau da, lortu daiteken balizko finantzaketa hori. Hau ez da zerrenda huts bat, hemen erronka zehatzak jartzea takillo, baizik eta erronka hauek iruditzen zaizkigu benetan garrantzitsuak eta horregatik jaso dut nik hau gardenki honetan. Guk detektatu dugu zailtasunak daudela finantzaketa lortzeko. Mugak daude. Galdu dugu konexioa. Kaixo, eskerrik asko berriz ere mentxe gaude. Utzi dudan lekutik hasiko naiz hementxe geunden. Ari nintzen, hain justu ere, erronkei buruz, honek lotura du. Finantzaketa lortzeko aukerai buruz oso zaila da finantzaketa lortzea, berrikuntzari buruz ari garenean, kontuan hartuta, gizarte zerbitzua ez dagoela konsideratua sektoretzat, hau da, teknologia gutxidun sektoretzat hartzen da, komertziala ez da sektoretzat, eta beraz, finantzaketa lortzea berrikuntzarako oso zaila da. Zer gertatzen da normalean? Ikusten duguna da, gizarte sozialean, gizarte zerbitzuetan, hor badaudela tresna jakin batzuk, modu generikoan erabili daitezkenak, edozeinek erabili ditzateke jabetza jakin bat eduki gabe, sarbide mugatu gabe, baina horien eragina ere mugatua da. And there is a high cost in developing tools, but also maintaining tools and providing tools to people and social services that are tailored to their needs. And unfortunately, there are no funding instruments that have been quite pivotal in supporting this type of innovation in the sector.
Then we also need to take into consideration the lack of digital skills in the sector. And this is among both the management of a social service, the service provider themselves, but also it has to do with the sector, I mean the people, the workforce that are working within social services. We also see that currently in social services there is an aging workforce, which research has shown that digital skills and digital proficiency unfortunately decreases with age. So that's also something that we need to take into consideration, as well as very important to also discuss with the workforce, as a lot of times there are concerns regarding AI replacing jobs or AI replacing human contact. And it's very clear for us that AI should be used as a tool and not to replace the human aspect of the sector, which is crucial. Then this comes a little bit in conjunction with my first point, that AI tools are not adapted to all disabilities. They are not developed together with persons with disabilities and service providers. They do not have all the necessary accessibility requirements, or they are not developed with what we call a universal design in mind. So this actually leads to using tools that cannot be effective, as they cannot take into consideration the real life, the real experiences of persons with disabilities. Eta gero, ikusten dugu kontzientzia maila desberdinak daudela sektorearen baitan, bereziki ari garenean pribatutasunari buruz, arriskuei buruz. Eta hemen gure gomendioa zein da? Gizarte zerbitzu sozialen hornitzaileek ezin dutela adimen artifizialeko tresna bat erabili langileen artean beharradinako kontzientzia, beharradinako trebakuntza sortu ez baldin badu dute. Tresnak erabili aurretik egin behar duten lan bat da. Eta azkenik, eta ez da bat ere gauza txikia, oso gauza garrantzitsua da, kontuzin zean behar dugu, estandarri dagokienez, alborapenak saiestu behar direla, eta kontu zibili behar dugu diskriminazioarekin, eta estandar etikoak falta baldin badira horri aurre egin behar diogu. Plangintzako algoritmoak arazo horiek sortu bai ditzake. Adibidez, pertsona batek ezintasuna baldin badauka, algoritmoak adibidez, kasu batean jarduera jakin batzuk sugeritzari utzi zaioke kasu batzuen aurrean, eta hor diskriminazioak sortu daitezke. Alborapenak bait daude. Ezintasuna baduzu ere, horrek ez du esan nahi, aisialdian adibidez, ekintzak egin ezin dituzunik, eta algoritmoak gaur egun hori proposatuko luke. Beraz, hor trebakuntza behar da algoritmoarekin lan egiteko, egokitu egin behar da trebakuntza hori, eta aisialdiari dagokionez alternatibak txartu behar dira beti. Beraz, daude, hau izan daiteke adibide garbi bat, kontuan hartu behar duguna erronka hori buruz ari garenean. Beraz, orain adimen artifizialari buruz ari gara, baina ez gara ari berrikuntza huts bati buruz, benetan konturatu behar dugu zerbitzu sozialetan ari garela, eta hor giza eskubideak respetatu behar ditugula, pertsonen irisgarritasunako diseinua eta gizarte inklusioa bermatu behar ditugula. Konturatzen naiz denborari gabe gelditzen ari naizela, eta beraz orain aukerei buruz hitz egin nahi dut. Guk uste dugu adimen artifizialak aukerak sortu ditzakela, izugarrizko potentziala du sektore honetan. Baina horretarako beti kontuan izan behar dugu ezintasuna duten pertsonekin ari garela, zerbitzu hornitzaileek parte hartu behar dute, eta pertsonek erabiltzaileek ere parte hartu behar dute ezarpenean, diseinuan eta tresnen mantentze lanetan ere bai, adibidez.
oroar ikusten dugu hau ez dela kasua, tresnetan, adimen artifizialan tresnen kasuan, adibide on bat identifikatu dugu, adibidez, komunikazio tresna bat zegoen, komunikatzeko sindrome jakin batzuten pertsonen arteko komunikazioa albidetzeko, eta kodiseinuko ikuspegi batekin landu zen eta inpaktu bat lortu zen tresna horren erabilgarritasunean sindrome jakin hori zuten pertsonen kasuan. Eta horrelako kasuak dira behar ditugunak. Behar dugu kodiseinuaren bitartez landu horrelako tresnak. Hornitzaileen laguntzari esker, erabiltzaileen laguntzari esker, hori da bultzatu behar duguna. Tresna batzuk, adibidez, dagoeneko erabili dira, irisgarritasuna indartzeko besteak beste, baina hor, adimen artifizialak oraindik ere rol handiagoa joka dezake. Nik adibide bat emango dizuet. Hor bagenuen tresna bat, simplifikatzen zuena dokumentazioa, administratiboa, ezintasuna zuten pertsonen kasuetarako, eta beraz hor hizkuntza erraztu bat eskaintzen zuen tresna honek, eta hartara pertsonek ulertu zitzaketen beren eskubideak, eta parte hartzeko aukera zuten modu aktiboagoa baten zerbitzuen diseinuan adibidez. Eta ez gara bakarrik irisgarritasunaz eta irisgarritasuna gehiago hobetzeaz baizik eta pertsona honen bizikalitateaz ari gara. Eta iruditzen zait horri buruz asko hitz egin dugula dagoenez, baina aipatu behar dugu. Adimen artifizialak erabili daiteke langileen aukerak indartzeko, areagotzeko langileei oinarri eta laguntza eskaintzeko. Hor dagoeneko erabili dira hainbat tresna. Baditut, adibideak baina ezin dizkizuet aurkeztu, ez dauka denborarik, baina hor badaude hainbat adibide. Adibidez, badaude tresna jakinak, zehatzak, laguntza ematen diotena langilegoari, beren ataz administratiboak murriztu eta lan gehiago eta denbora gehiago izan dezaten erabiltzaileekin aurrez aurre egoteko, erabiltzaileei benetako laguntza eta akonpainamendua emateko eta beren beharrei erantzuteko. Eta, hala ere, inbertitu behar dugu langileen trebetasunak eta langileen formakuntza hobetzeko. Europar Batasunean badaude inbertsioak horretarako, eta horiek erabili behar ditugu, eta gai hori hobetu behar dugu. Adimen artifizialen estrategia datorkigu Europako batzordetik, baina ikusten dugu gizarte zerbitzuetan oraindik ere ez daudela eztabaida horretan sartuak Europako testuinguruan. Beraz, gizarte zerbitzuek lortu behar dute alde batera ez gelditzea. Sektore honetan dagoeneko badugu arrakala bat. Badugu adimen artifiziala erabiltzeko joera bat, baina ez baldin badugu norabide estrategiko horren parte izatea lortzen Europar Batasunean adimen artifizialari dagokionez, orduan arrakala hori areagotuko zaigu sektore desberdinek, beste sektore batzuekiko. Lerrokatu behar dugu erregulazioarekin eta Europar Batasunean dagoen zuzentarauekin lerrokatu behar dugu. Eta batzuetan ez gaude ados ikuspegi batzuekin, baina kontuan izan beharko dugu sektore hau kontuan hartu beharko dela gure jomuga den gizataldea kontuan hartu beharko dugu beti gure lanean ari garela. Gizarte zerbitzuak gizarte zerbitzuetan badaude enpresa txiki eta ertainak, adibidez 2024an ziren bakarrik €13 bakarrik jartzen zuten martxan Europar Batasunean adimen artifizialeko tresnak, beraz ikusten dugu gure sektorean inbertsio gehiago behar dugula eta laguntza gehiago finantzaketaren aldetik, baina erregulazioaren aldetik ere bai. Beraz, hemen ditugu jardunbide egokiak bildu ditugunak, ez dut denborarik hori dena hemen sakontzeko, baina hemen ditugu hainbat tresna ikusi ditugunak, implementatu direnak herrialde desberdinetan, eta hemen ikusten dugu nola
ikus ditzakegun jardunbide egokiak ematen dutela gure sektorerako. Hementxe ditugu batzuk. Eta hemen baditugu beste baliabide gehigarri batzuk, ezagutu dezakzuen zer egin den, eta baliabide hauetan oinarrituta egin dut nire aurkezpena ere gaur. Hemen ikusten dugu informazio gehigarria zuentzat, ikusteko nola parte hartu EASPD gure elkartean, nahi baldin baduzue zuen lana egin, laguntzeko admin ofizialaren alorrean zuen elkarpena egin, hemen gaude, eskerrik asko, eta galderen zain gelditzen naiz. Eskerrik asko. Preguntas en el idioma que queráis. Galderarik bai nahi duzuen hizkuntzan egin ditzakezue. Badugu mikrofonoa. Por aquí. Hola, egunon. Egunon, galdera bat egin nahiko nioke. Abantaila bat aipatu du. Esan du adimen artifizialak bazuela gaitasuna plan individualizatuak, personalizatuagoak izan daitezen. Adibideren bat jartzerik bai? Eskertuko nizuke. Hello, and thank you very much for... Eskerrik asko galdera honengatik. Bai, identifikatu ditugu adibide jakin zehatz batzuk. Adibidez, utzi dazu hau irekitzen, nire gardenkiak irekin ditut berriz. Adibidez, badago tresna bat, erabili dena Magic Notes du izena. Ez da tresna bakarra, baina oraintxe bururatu zaidana hori da. Tresna honek laguntzen du, gizarte langileari laguntzen dio, adibidez, konversazio bat duenean erabiltzaile batekin, oharrak jasotzeko, identifikatzen du gainera tonua ere bai, persona horrena, eta narratiba ere bai. Badirudi, erabilgarritasuna izan dezakela, pertsonal langileentzat ere, eta sortzen du automatikoki testu hori, oharrak jasotzen ditu, eta horrek laguntzen du laguntza plana egiten. Baina, beti eginda, beti laguntzailea hor dagoela. Hau da, gizarte langilea, laguntzailea eta pertsona erabiltzailea. Hor, beti horrela erabili da. Eta hor, beti garrantzitsua da konturatzea eduki behar dugula giza ikuspegi hori. Ezin dugu konfiantza osoa utzi adimen artifizialeko tresna horretan berak egin dezan laguntza plana. Baina, baditugu adimen artifizialeko tresna batzuk probatu dituztenak eta erabili dituztenak eta badirudi nahiko itxura ona dutenak. Ematen du lagungarri izan daitezkela, bai. ¿Alguien más? Beste norbait? Beste galderaren bat egin nahiko luke norbaitek? Pues pasaremos. Ederki, orduan urrengo hizlariarekin joango gara, eskerrik asko Konstantina, orain